Zuegu, gaurkoan, St. John's talaren kontra arituko dira Syracuse talaren jokalariak eta partidua Madison Square Garden New Yorkeko kantxan jokatuko da. Ona hemen, Jim Bonheim Syracuse talaren entrenatzailea eta Syracuse talaren aldetik hasieran izango ditugun jokalariak Seikali, Thompson, Coleman, Douglas eta Rowe. Horrador Lou Carneseca, St. John's taldearen entrenatzailea, eta Jones, Brust, Williams, Porter, eta Harvey, hau esek izango ditugu, St. John's taldeari dagokionez, kantxan hasieran. Horra hor, jokalari guztiak, eta oso gutxi, partidua, neurketa, hasteko. Baloia jokuan eta lehenbizikoa Syracuse taldeko jokalarientzat izan da. Naranja, Syracuse taldeko jokalariak, Seikali, Thompson entzat honek aurti eta partidaren lehenbiziko puntuak lortu ditu. Zuriz, St. John's taldeko jokalariak dituzue. Baloiarekin Jason Williams, honek Porterrentzat. Baloiaz, baina arbitroen ustetan pertsolana izan da eta beraz, baloiaz Syracuse taldeko entzat. Seikali honek jaurti eta azkenean ez du asmatu errebotea Selton Jones jokalaria entzat izan da. Michael Porter baloiarekin. Jokalaria entzat, honek jaurtitzea erabaki du eta bere talera entzat lehenbiziko puntuak lortu ditu, bina markagailuan. Lehen zatiko hasieran gaude, eta erasoan Syracuse taldeko jokalariak dituzue. Azkenean ezin izan du berak nahizun bezala jaurti, Douglasek, Douglas aloiarekin, orain bai, Douglasen jaurtik eta barrura. Bi punto gehiago Syracuse talearen zat. Horre izan duzue, metro bat eta laro gehieta iru zentimetrotako jokalaria, Sherman Douglas. Michael Porter, Harvey, Porter berriz, Jones, Porter, dute oraingo zeintza San Josekoek Syracuse-en defentsa gainditu, azkenean errebote horretaz Douglas jabetu da kontrarazo azkarrean Syracuse-ekoak eta oso ongi asmatu du Matt Roek jaurtiketa horretan. 2-7 markagailuan aurretik 5 puntuz. Harvey entzat. Porter eta azkenean urratsak adierazi ditu epaileak. Ordutu zue Syracuse taldearen jarraitzaileak eta Jim Bonheim entrenatzaileak ustartea askatu du. Partidan dugun lehen ustartea orduzue 17 minutu eta 14 segundu lehen zatia bukatzeko 2-7 markagailuan. Berriz ere baloia jokuan dugu eta erasoan Syracuse taldeko jokalariak dituzue. Errebotea Syracuse taldeko jokalari altuenarentzat izan da, Seikalirentzat, honek jaurti eta puntuak lortu ditu. 7 puntuz irabazten ari da Syracuse taldea 9-2 markagailuan. Erasoan St. John's taldekoak. Ezin izan du jaurti Michael Porterrek. Matt Brust, honek azkenean Jonesentzat eta honek bai, puntuak lortu ditu. Borruzue, Selton Jones, 4-9.
Douglas baloiarekin Coleman entzat. Honek jaurti ez du asmatu eta rebotea St. John's taldeko entzat izan da. Harvey eramandu baloia eta pertsonala. Uste dugu Thompsonen pertsonala izan dela, bai alase adierazi dute epaiek. Eta St. John's taldeko entzat aukera, jaurtik eta libren bidez puntuak lortzeko Michael Porterrek egingo ditu jaurtiketak. Horri zuen lau zemakiarekin Michael Porter. Ordua lehenbiziko jaurtiketa, ederki asmatu du lehenbizikoan Karneseka, St. John's taldearen entrenatzailea. Bigarrenean asmatu du baita ere eta bi puntu gehiago beraz St. John's taldearen txat, 6-9. Hiru puntu zirabazten du Syracuse taldeak. Douglas du baloiarekin, 6 kaliren txat berriz Douglas. Honek jaurti, ez du asmatu, baina errebotea Colemanen txat. Honek jaurtik eta ez da ona izan, eta ikus dezagun, Colemanek azkenean lortu du saskiratze hori. Jokalari indartsu zalantzarik gabe, 2 metro eta 6 zentimetrotakoa. Errebote horretan nagusi izan da. Eta berri ere St. Johnsekoak eraso antolatzen. Shelton Jones atzerantz. Harvey base lanetan du lehen zati honetan. Harvey Jones eta ezin izan du jaurtik eta egin, pertsonala egin baitio Derrick Colemanek. Beraz, aukera izango du, baina jaurtik eta libren bidez. Azkenean, ez da jaurtik eta egiteko aukerarik izan, eta berri ere erasoan, St. John's taldekoak, ederki asmatu durengoan, Jones jokalariak. 8-11 aurretik markaba joan Syracuse taldea. Thompson, Seikali, Drow, Douglas, Seikali. Eta baloia St. John's taldeko entzat. Aldaketak ditugu Syracuse taldean. Aulkira Row, orduzue, Matt Row. Eta kantxan Duncan ikusi dugu, 6 kaliren txatze. Atxeen aldia baita ere, 8-11 markagailuan, lehenbiziko zatian gaude. Eta orain arte nagusi Syracuse taldea. Alegin askorik egin gabe, Syracusekoak nagusi ditugu markagailuan. Oraingoan oso saskiratze bikaina, Michael Porterrek lortu duena. Puntu bateko diferentziaz irabazten du Syracuse taldeak. Orain Douglas, Coleman eta pertsonala. Colemanek ezin izan du bere jaurtik eta ongi egin, pertsonala egin diote. Shelton Jones jokalariaren pertsonala izan da izuzen ere, eta Colemanek egingo ditu jaurtik eta biak. Horror, Derrick Coleman, 2 metro eta 6 zentimetro. Eta Syracuse talde honetan garrantzi handiko jokalaria, zalantzarik gabe, 6 kali eta Thompsonekin batera. Bigarrenan asmatu du baita ere eta 10-13 markagailuan 3 puntuz irabazten ari da Syracuse taldea. Harvey baloiaz Porterrentzat eta azkenean galdu egin dute baloi hori St. John's taldekoek. Ederki saskiratze bikaina Thompsonek lorturikoa. 12-15 markagailuan eta orduzue defentsan lorturiko erreboteak Syracuse taldeak 4 hartu ditu. Eta orain arte St. John's taldeak bat ere ez.
Hor izan duzu de Colemanek sakea egin du. Stephen Thompson baloiarekin. Coleman honek jaurti eta saskiratze berri bat Siraki ostalearen txat. Amarre eta mazazpi, zazpi puntu zirabazten du Siraki ose taldeak. Horain arte lehen aipatu dugun bezala nahiko errez nagusitzen ari da Syracuse taldea. Oraingoan iruko jaurtiketa eta iruko saskiratzea lortu du Harveyk. Ederki Stephen Thompsonek bi puntu gehiago lortu ditu saskiratze horren bidez. Amairu eta emeretzi, sei puntuz irabazten ari da Syracuse taldea. Mats Brut Porter, Porter berriz Harvey entzat. Brut Harvey, Harvey jaurti baina ez du asmatu errebotea. Hala ere Jones jokalarian entzat izan da eta honek bai, honek saskiratzea lortu du. Amabost eta emeretzi. Douglas oso ongi jaurti eta barrura. Amabost eta hogeita bat enzatian gaude eta nagusi Siraki ustaldea. Harvey Matt Brust honek jaurti eta oraingoan bai saskiratzea lortu du talde honetan kantxan dugun zuri bakarrak. Oraingoan utxe egin du jaurtiketa horretan Stephen Thompsonek, errebotea St. John's taldeko entzat. Michael Porter baloiarekin, Harvey zailtasun handiak dituzte St. John'sekoek Syracusek jarri duen defentsa genitzeko. Horra hor berriz ere Shilton Jones eta honek urratsak egin ditu starte berri bat. Karneseka entrenatzaileak eskatuta amazazpi eta hogeita bat. Douglas Rowe honek jaurti eta barrura. Jaurtik eta bikaina Matt Rowek egin duena eta amazazpi eta hogeita iru. Matt Brust Harvey Leorrean Douglas ezkenean Williams entzat. Williamsek jaurti eta ederki oso mugimendu ona eginez Jason Williamsek puntu gehiago lortu ditu, bi puntu gehiago lortu ditu St. John's taldearen zat. Rowe, Douglas Coleman ez du asmatu oraingoan eta azkenean epaien ustetan Thompsonek ondoko marra zapaldu du eta beraz baloia St. John's taldeko entzat izango da. Gorditu zue Shelton Jones eta Coleman. Erasoan St. John's taldea. Shelton Jones azkenean Porter ezin izan du jaurti. Harvey ezin izan du sarrera hori behar bezala egin. Harvey jokalariak azkenean baloia galdu eta Colemanen jaurtiketa ez du asmatu errebotea azkenean St. John's taldekoentzat. Kontrerazo azkarrean eta ez du asmatu hasiera batetan Matt Brustek ondoren pertsona izan da eta gero izan den saskiratzeak ez du baliorik izan. Orduzue Matt Brust lehenbiziko jaurtiketan asmatu du eta aldaketa gehiago Syracuse taldean. Coleman aulkira, Rowe baita ere. Ez du asmatu bigarren jaurtiketan Matt Brustek. Hala ere jaurtiketa errepikatu beharko da
Hor izan duzu de Duncan, jokalaria, irudietan eta Jim Bonhai zirak ustalearen entrenatzailea. Beste aukera bat beraz, Brust jokalariaren txat, eta oraingoan ederki aprobetsatu du. Hogeita bat eta hogeita iru. Diferentzia murriztu dute San Jones taldekoek, bi puntuz bakarrik galtzen dute momentu zaintzat. Thompson, bestaldera. Eta Duncanek ez du asmatu, baina ondoren ederki arrapatu du Browerrek zaskiratzea lortzeko. Derek Brower, 2 metro eta lau zentimetrotako jokalaria, oso jokalari indartsua. Oso ongi hartu du errebotea, eta puntu gehiago lortu ditu, bere taldearen txat, nagusi ditugu erreboteetan, Syracuse taldekoak eta gure ustez honetan datza, Syracuse taldekoen garaipena, orain arte behintzat horrela da, oso ongi aritu dira kontraso horretan, Douglas eta Duncan, azkenean Douglasek puntuak lortu ditu bere taldearen txat. Brust, Harvey, Porter, eta orain bai, orain goan ederki aritu da jokaldi horretan, Shelton Jones, askiratzea lortu du, pertsonala egin diote, eta beraz beste aukera bat izango du, jarraian, beste puntu bat gehiago lortzeko moduan izango dugu, Shelton Jones, orduzue, jokaldi polita burutu du, askiratzea lortu, pertsonala egin diote, eta beraz zorra hor, beste puntu bat lortzeko asmotan, Shelton Jones. Ederki asmatu du, eta puntu bat gehiago. Hogeita lau eta hogeita zazpi. Douglas, iruko jaurtik eta, ez du asmatu, errebotea. Azkenean, Harveyren txat. Matz Brust, oso ongi, zaskiratzea lortu du ala ere ez dakigu, zaskiratze horrek baliorik izango duen, baina pertsonala egin diote, orduzue Jim Bonhei, ez dago bat ere konforme, orain arte bere mutilek egindako lanarekin, zazpi minutu eta berro eta sei segundu lehen zatia bukatzeko, bestaldean Karneseka, St. Jones taldeko entrenatzailea, baloia berri ere jokuan eta Colemanen pertsonala adierazi du epaileak. Haudela eta Coleman aukira. Horuzu, ez dago bat ere konforme. Hirugarren pertsonala egin du Derrick Colemanek. Eta kantxan Derek Brower dugu berriro ere. Porter. Brust. Ezin izan du behar ezala jaurti. Shelton Jonesek, baina oso ongi, oraingoan bai, ederki asmatu du Harveyk, zaskiratze horretan, zaskiratze horren bidez gainera, berdinketa jarri du markagailuan. Douglas, Rowe, Douglas baloiarekin, joku alazaitzen. Thompson, Douglas, Rowe, Seikali, honek jaurti eta zaskiratze berri bat. Aloia barrura bidali du, Ronnie Seikalik, 2 metro eta 8 zentimetrotako jokalaria. Berriz ere, 2 puntuz, aurretik markaga joan Syracuse taldea. Michael Porter, Harvey, Shelton Jones, ezin izan du jaurti, baloia Harveyren txat. Michael Porter, honek jaurti, eta barrura. Bi puntu gehiago St. Jones taldearen txat. Berdinketa berri bat markagailuan. Hogeita bederatzina, pertsonala izan da jokaldi horretan. Hain zuzen ere, Matz Brust jokalariaren pertsonala. Orduzu irudietan. Madison Square Garden, New Yorken. Jendetza handia benetan. Kantza honetan sartzen dena, 6 minutu eta 18 segundu. Lehen zatia bukatzeko, berdinketa markagailuan, Rowe.
Douglas, Derek Brower, Rowe, Seikali, azkenean, Rowe jaurti estu asmatu, erreboteaz, Brower jabetu da, baina arbitroek pertsonal erasoan adierazi dute, orduzu ez, Elton Jones jokalariak orain arte 11 puntu lortu ditu. Syracuse taldeak 7 falta egin ditu, San Jonesek 3 eta erosotoko errebotetan Syracuse taldeak 5 hartu ditu eta San Jonesek bat bakarrik. Ongi, asmatu du bere jaurtiketa libre horretan Matt Brustek, aulkira atzenaldi hartzera Williams. Orain arte 5 puntu eta rebote bat. Hau ez dira Matt Brusten kontuak partidu honetan. Ondo asmatu du bigarren jaurtiketan eta erasoan Syracuse taldea duzue. Oso ongi asistentzia hori, ez du asmatu ala ere Thompsonek, Seikalirentzat izan da rebotea eta ze tapoia jarri dioten Seikaliri oraingoan. Oso azkar kontrarasoan San Jose taldea, Michael Porterrek jaurti eta barrura. Orduzue Michael Porter oso saskiratze bikaina, garrantzi handiko saskiratzea lortu du jokalari honek. Ikus dezagon jokaldi errepikaturi, Seikalik jaurti eta ikustazu ez tapoia jarri dion Elton Jonesek. Asistentzia bikaina ondoren Harvick Porterri eman diona eta honek garrantzi handiko saskiratzea lortu. Douglas, Rowe, Seikali, Rowe ezin izan du baloia beharrezala rabatu Derek Browerrek, baina pertsonala egonda. Orduzue, St. John's taldearen entrenatzailea, Luke Karneseka. Syracuse taldekoek ondoko marratik aterako dute. Douglas entzat izan da baloi hori, Rowe, Douglas, baloi azke Brower, azkenean Rowe, Douglas, Thompson, Douglas, Rowe, Douglas, asistentzia eman nahi izan dio Seikaliri, baina baloia galdu dute. Kontrarasoa, ez du ondo aprobezatu oraingoan Porterrek, haze pena, ze aukera galdu duten San Jonesekoek, oren markagailuan duten diferentzia handiagotzeko. Douglas, Rowe, honek irukoa egin, ez du asmatu errebotea, Broborrentzat eta ez du asmatu. Hala ere, pertsona izan da. Eta orain bai, Browerrek aukera izango du jaurtik eta liberen bidez. Jim Bonheim ez da oso konforme orain arte ere mutilek egindako lanarekin. Hasiera batetan oso erreza bazidurien ere, azken minutu hauetan uste baino zailtasun gehiago jartzen ari dira San Jonesekoak. Dituzue saskiaren atzean Syracuse taldearen jarraitzaileak ez du asmatu jaurtiketa horretan 23-29 eta haze baloia galdu duten St. Jonesekoek. Kantxara Duncan berriro ere. Zue, Duncan, 1,91 metro gizona. Duncan baloia zain zuzen ere Rourentzat, Seikali, honek jaurti eta ederki saskiratu du. Naizta gizonez inguraturik egon, baloia ederki harrapatu, jaurtiketa egin eta barrura, 3:45 lehen zatia bukatzeko. Aurretik markada joan St. John's taldea. Brust, Harvey, Porter, Brust, Harvey, Porter,
Azkenean Jones, honek jaurti eta bai. Askiratze berri bat lortu du. Lau puntuz irabazten ari da St. John's taldea, 35 eta 31, 3 minutu eta 15 segundu lehen zatia bukatzeko. Hauzak hasieran baino parekatuagorik, hala ere gure ustez nagusitasuna Syracuse taldearena dugu argi eta garbi gainera, naiz eta St. John'sekoak azken minutu hauetan joku hobea egin. Rook bi puntu gehiago lortu ditu. 35 eta 34 puntu batez bakarrik irabazten du oraingoan St. John's taldeak. Michael Porter baloiarekin. Matt Brust. Porter. Harvey. Brustek jaurti, ez du asmatu, erreboteaz, seikali jabetu da, ia beti bezala. Eta aukera ona galdu dute St. John's taldekoek, diferentzia handitzeko. Ez du baliorik izan, saskiratze horrek pertsonala egonda. Orduzue Brower, jokaldi honen protagonista. Eta ustarte berri bat. 2 minutu eta 12 segundu lehen zatia bukatzeko, 35 eta 34. Aurretik markagat joan St. John's taldea puntu batez bakarrik, horra horre, Derrick Brower. Eta Douglas, kantxan berriro. Eta jongi atera. Harveyri, Selton Jonesi baloia bidali nahi zion, baina honek ezin izan du berrezala harrapatu. 2 minuto falta ira lehen zatia bukatzeko. Azkenean pertsonala izan da, eta Syracuse taldearen zat aukera. Rook egingo ditu jaurtik eta biak, eta ikur ezagun. Metro bat eta ladago eta 16 cm neurtzen dituen jokalari honek zer egiten duen. Horra hor, lehenbizikoa, asmatu du eta berdinketa beraz markagailuan. Bigarrena eta bigarrenean asmatu du baita ere, beraz. Aurretik markaga joan Syracuse taldea, 36 eta 35. Puntu batez bakarrik irabazten du Syracuseko taldeak. Erasoan St. John's. Harvey. Eta kanpora joan da baloi hori, baina St. John's taldekoi dagokie. Minuto bat eta 42 segundu lehen zatia bukatzeko, eta ederki saskiratu du Selton Jonesek. Beraz, oraingoan aurrea markagailuan St. John's taldeak hartu. Minutu eta erdi lehen zatia bukatzeko, eta bai, Douglasek ondoko marra zapaldu du, beraz, baloia St. John'sko bentzat. 37, 36. Michael Porter. Harvey. Michael Porter. Minuto bat lehen zatia bukatzeko, errebote horretaz azkenean Brust jabetu da. Baloia galdu du Brustek. Kontraso azkarrean Syracuse eta pertsonala. Michael Porter pertsonala egin behar izan du. Eta Stephen Thompsonek egingo ditu jaurtik eta biak. Ederki asmatu du lehenengoan. Ikur dezagun bigarrenean zer egiten duen horra hor ederki.
Bi puntu goiago beraz, Syracuse taldearen txat, berriro ere, aurretik markagailuan. Puntu batez bakarrik, parekotasuna azken minutu hauetan, lehen zatiko azken minutu hauetan, 40 segundu besterik ez lehen zatia bukatzeko eta baloiarekin St. John's taldea. Ondo aprobetsatu beharko dute denbora, St. John's tekoek, hala egiten ari dira. Karneseka aginduak ematen, ere txokotik. Shelton Jones, Porter. Eta azkenean ezin izan dute baloia, behar bezala aprobetsatu San Josekoek. 8 segundu besterik ez lehen zatia bukatzeko, ikus dezagun. Syracuse taldeak zer egiten duen Douglas, oso ongi! Ederki aprobetsatu du Syracuse taldeak 5 segundutan saskiratze bat lortu. Eta azkenean hause izan dugu lehen zati honen azken saskiratzea. Ikus dezagun oso bikaina izan baita. Hor dago Douglas baloiarekin eta berak bakarrik egin du jokaldi osoa. Azkenean beraz, atxen aldiko emaitza, 37-40, 3 puntuz irabazten du Syracuse taldeak. Laster hasiko da bigarren zatia, tartean hor ditugu aurrekoaren zenbakiak eta esan behar da errebotetan nagusi ditugula Syracusekoak. Hor dugu hain zuzen ere erasotako erreboteak, Syracusek 7 hartu ditu eta San Jose taldeak 2 bakarrik. Eta jaurtik eta libreetan, San Josek gehiago asmatu du, Syracuse taldeak baino. Rook orain arte, lehen zati horretan 10 puntu lortu ditu, Jonesek jokalariak 15 eta gogora ezagun emaitza, txenaldiko emaitza, 37-40. Dagonekoz, baloia jokoan dugu eta St. John's taldea dugu baloiarekin. Matt Brust. Michael Porter. Harvey, honek jaurti, ez du asmatu. Eta errebotea zeikalin entzat, berriro ere. Douglas, Seikali, eta inolako arazorik gabe zati honen, bigarren zati honen, lehen zaskiratzea lortu du, 37-42. 5 puntuz irabazten du, Syracuse taldeak. Michael Porter, Harvey, Brust, bere ondoan Seikali eta baita ere, Thompson, eraz ezin izan du ezer egin. Bestaldean dago, Brust, taloiarekin, Harvey, Porter. Porterrek jaurtitzea erabaki du, gaizki, ez du asmatu. Ikus dezagun errebotean orentzaten, azkenean kanpora eta Syracuse taldearen txat. Horra hor, aurreko estadistika. Erasoan 7 errebote Syracuse taldearen txat eta 2 St. John's taldearen txat. Berri ere. Gartik eta libreetan, eta Jones eta Rowe jokalarien zenbakiak. Ongi Douglas, ala ere ez du asmatu, baloia kanpora eta St. John's taldearen txat. Horruzue, Sherman Douglas, 1,83 metro jokalaria. Michael Porter, honek jaurti, eta ederki. Ederki saskiratu du Porterrek. Douglas, seikalinen txat, Douglasek hartu baloia, eta zehongi utzi dion Colemani honek saskiratzea lortzeko, gainera pertsonala egin diote. Brustek pertsonala egin dio, eta beraz beste puntu bat lortzeko aukera izango du, orduzue jokaldi errepikaturik. Oso ongi, engainatu du Douglasek, defentsa, eta azkenean Colemanek saskiratzea lortu du.
Orduzu irudietan, Derrick Coleman, 2 metro eta 6 centimetro. Eta ez du asmatu, utxe egin du jaurtik eta horretan ala ere, baloiak ies egin dio. Shelton Jones jokalariari eta berriz ere Syracuse taldearen txat izango da, Serre. Karneseka entrenatzailea, Douglas. Seikaliren txat, Seikalik jaurti ez du asmatu, errebota ikus dezagun azkenean. Thompsonen txat, kapoia jarri diote, oraingoan bai, ezkerrez, esku bakarraz jaurti eta saskiratzea lortu du. Hogeita meretzi, berrogeita zei. Nagusi, bigarren zati honen hasieran, Syracuse taldea. Oso joku polita eginez, Karnesekak ustartea eskatu du. Amazazpi minutu eta hogeita bederatzi segundu partida bukatzeko eta aurretik markaga joan Syracuse taldea. NSA txapelketan, entrenatzaile bakoitzak bost ustarte eskatu ditzake partidu osoan zehar. Harvey, Porter, Johnson txat, Porter, Harvey, eta azkenean baloia kanpora. Zen Johnstekoek baloia galdute, Karneseka. Aserre, kontrolas azkarrean, Syracuse, estu asmatu, Rook, eta azkenean borroka, borroka bai adirazi dute, epaiek. Eta ikus dezagun hori dagokion baloi hori borroka honetan, Syracuse taldeari. Eta ze errez galdu duen baloi hori, Colemanek ala ere. Zakea errepikatu beharko da orduzue Coleman, bere aurrean Shelton Jones, oraingoan bai ondo atera du Colemanek, bera baloiarekin, Douglas. Douglas du baloiarekin, jokua lasaitzen, jokua antolatzen, antolatzaile bikaina Syracuse talde honetan, Seikali. Douglas, Colemanentzat, zona barruan eta pertsonala. Colemanen pertsonala eta okarazpago de laugarrena. Alase da, Colemanen laugarren pertsonala. Eta horra hori maitza hogeita emeretzi berrogeita zei. Horretik markaga joan Syracuse taldea. Jones, Matt Brust, Michael Porterrek ederki jaurti eta saskiratze berri bat, berrogeita bat, berrogeita zei. Bost puntu zirabazten ari da Syracuse taldea. Douglas, Rowe Douglas. Rowe lentzat, honek asistentzia bikaina Thompsoni, baina ezin izan du garrezala jaurti. Pertsona lagin diote bai. Zona barruan zegoela. Eta Syracuse taldeko egalak ezin izan du bere jaurtiketa egin. Irudietan Matt Brust jokalaria duzue. Colemanek lau pertsonala ditu, Brustek lau baita ere. Beraz, oreka dugu pertsonalei dagokien ez talde bietan. Coleman Syracuse taldean garrantzi handiko jokalaria dugu eta St. John's taldean Matt Brust importantzia handiko jokalaria baita ere. Biak lau pertsonal egin dituzte eta biak aulkian ditugu orain. Ederki asmatu du Thompsonek bere jaurtik eta bietan eta zazpi puntu zirazten du Syracuse taldeak. Harvey baloiaz, Williams entzat, Harvey, Porter, Harvey, Jones, Williams, honek jaurti oso gaizki, baloia ederki berreskuratu du Michael Porterrek. Partiu bikaina egiten ari da benetan Michael Porter jokalaria, Harvey. Harvey jaurti, gaizki jaurti du,
Hala ere, errabotea St. John's taldeantzat izan da eta bai Williamsek saskiratzea lortu du. Etzen batera erreza, saskiratze hori lortzea baina Jason Williamsek puntuak lortu ditu. Pertsonal berri bat. Eta baloia berri ere jokuan. Douglas. Eta ze saskiratze polita lortu duen Douglasek, benetan bikaina bere mugimendua eta ondorengo jaurtiketa. 43-50, 7 puntu irabazten ari da oraindik Syracuse taldea. Alegin guztiak egiten St. Johnsekoak eta Michael Porterrek saskiratze berri bat lortu du. Onenetarikoa partidu honetan Michael Porter zalantzarik gabe. Douglas Rau, kantxan berri ere, hor duzu den iru zenbakiarekin, eta baita ere Derrick Brower, kantxan dugu, zeikali, honek jaurti, ez du asmatu, eta errebotea, Shelton Jones jokalaria daintzat. Notar eso, azkarrean zen Jones, taldekoak, Porterrek ezin izan du, ez jaurti ez inori, baloia eman, Douglasek jaurti, eta bi puntu gehiago haze jokaldia burutu duen Douglasek. Benetan oso zaila zen zaskiratze hori lortzea, baina Sherman Douglasek bere trebetasuna erakutsiz ederki zaskiratu. Michael Porter, Shelton Jones, Porter, Jones, Harvey, Porter entzat. Azkenean baloia kanpora, baina Syracuse taldeko jokalarientzat izango da. Williamsek jaurti du, ez du asmatu eta gainera baloiak ies egin dio ondoren. Pertsonal berri bat. Oraingoan Porterrek egin du pertsonala. Horrezu Michael Porter eta Coleman aulkian, haserre bizian. Derrick Brower jokalariak egin du sakea eta horra hor karneseka. Lou karneseka, St. John's taldearen entrenatzailea. Douglas. Drow. Brower du baloiaz. Seikali. Defentsa gogorragoa orain St. John's taldeak egiten duena. Ez du asmatu Seikalik jaurtik eta horretan, ala ere Browerren zat izan da rebotea. Honek jaurti ez du asmatu errebotea berantzat berriz ere. Hirugarren aldiz baita ere, ze borroka baloia. Zeta azkenean baloiak ez du sartu nahi. Eta Shelton Johnson zat izan da. Ala ere pertsonala bai. Azkenean pertsonala izan da, ze jokaldia ikusteko aukera izan dugun. Ze nolako borrokaldia baloiaz jabetzeko, saskiratzea lortzeko. Brower hor zegoen baita ere, Shelton Jones azkenean baloiaz ta sartu. Seikali, seikalik ere utze egin du. Shelton Jonesek hartu du eta azkenean baloia St. John's taldeko jokalarientzat. Erreboteaz Thompson jabetu da oraingoan. Ze joku polita eta azkarra azken minutu hauetan ikusten ari garena, ikusten zure. Derrick Browerrek lortu du azken saskiratze hori. Aurretik markagailuan Syracuse taldea. Michael Porter, Harvey, eta errebotea Browerrentzat. 11:50 partido bukatzeko eta Seikaliri pertsonal berri bat egin diote. Uztarte berri bat eta ze joku polita, joku bizia, zalantzarik gabe azken minutu hauetan ikusi duguna. 45-54 eta horra horra aurreko jokaldiaren errepikaldia. Ongi asmatu du bai jokaldi horretan Derrick Browerrek. Seikali berriz ere zonaren barruan borrokatzen. Eta oraingoan baloia St. John's taldekoentzat izango da.
dituzue zenbakiak. Hobeto asmatzen ari da bigarren zati honetan Syracuse taldea, lehen zatian asko ze porcentaia hobea San Jose taldearena, baina orduzue emaitza 45, 54, 11 minutu eta erdi partidua bukatzeko. Matt Brust errebotea azkenean Syracuse taldearen zatu glasek oso ongi. Thompson honek jaurti ez du asmatu eta borroka. Borroka bai. Matt Brustek aserre izian ikusi dugu eta oraingoan Syracuse taldeari dagokio baloia. Aurreko borrokan San Jose taldeak atera du eta oraingoan Syracuse taldearen txanda izan da. Douglasen jaurtiketa ez du asmatu. Errebotea azkenean inorentzat, aurretik arbitroek zerbait adierazi baitute. Zona behar bada, segurazki zona izan da. Eta baloia San Jose taldeko jokalarientzat 11 minutu eta 8 segundu partida bukatzeko, 45 eta 54. Azken minutu honetan ez da punturik izan. Erasoan San Jose taldea eta oso ongi birruzkuratu baloia Browerrek. Brow baloiarekin oso azkar. Browerrentzat honek saskiratze berri bat lortu du bere taldearentzat. Abantaia gero eta handiagoa Syracuse taldearentzat, 11 puntu zirabazten ari da oraingo honetan. Eta osongi Jones jokalariak bere taldearentzat saskiratzea lortu du. Brower azkenean oso asistentzia polita eman dio Thompsoni, honek ezin izan du aprobetxatu, baina pertsonala egin diote bai. Horuzue Stephen Thompson 12 puntu lortu ditu orain arte eta 8 errebotez jabetu da jokalari honek. Huts egin du lehenbiziko jaurtiketa honetan. Stephen Thompsonek 1,91 cm neurtzen ditu. Horror bigarrena eta bigarrenean bai. Ondo asmatu du, 10 puntu zirabazten du Syracuse taldeak. Harvey gaizki eman du baloia oraingoan. Brust jokalariak, orduzue Seikali, kantxan dugun jokalari kaltuena, 2,08 m, Jim Benheim. Syracuse taldearen entrenatzailea, entrenatzaile honek pasaren denboraldian bere taldea finalera eraman zuen. Azkenean ezin izan zuten irabazi, baina azpi txapelunak izan genuen Syracuse taldea. Seikali oso ongi berak jaurti du, gainera pertsonala egin diote eta beraz beste puntu bat lortzeko aukera izango du jarraian. Aze jokaldi borobila Roni Seikalik egin duena, ikur dezagun errepikaldia. Orduzue oso ongi saskiratzea lortu du eta gainera Jason Williamsek pertsonala egin dio. Orduzue beste leku batetik ikusita. Horain arte 10 puntu lortu ditu eta 5 errebotez jabetu da. Ez du asmatu jaurtiketa horretan eta San Jose talde arazoan. Michael Porter. Brust. Eta urratsak adierazi ditu epaileak, bai, Shelton Jones jokalariaren urratsak. Arduzue irudietan betaurreko berezi hoiekin 47-19 12 puntu zirabazten ari da Syracuse taldea. Partida bukatzeko 9:15 nagusi markagailuan Syracuse taldea. Seikalik ez du asmatu eta gainera pertsonala adierazi diote. Ustarte berri bat Karnesekak eskatuta agian. Orduzue emaitza 47-19, 9:22 partida bukatzeko eta Syracuse taldeak 4 ustarte eskatu ditu San Jose taldeak 1 bakarrik eskatu duen bitartean. Porter
Brust, Harvey Porter, ongi Williams entzat, ez du asmatu, ala ere errebotea Porter entzat izan da berriro ere, honek jaurti, utxe gindu berriro ere, eta kontrarazo azkarrean, eta oso ongi gainera, ziraki ustaldea zen olako jokaldia burotu duten azkenean, Brower eta Rowe jokalariek, oso bikain, benetan. Brust playerekin eta pertsonala Browerren pertsonala Shelton Jones jokalariak saskiratzea lortu du eta beraz beste aukera bat izango du horra hor ederki asmatu du eta Jonesek hiru puntu lortu ditu bere taldearentzat azken jokaldi horretan 11 puntu zirabazten dute Syracuse taldeko jokalariek 8 minutu eta erdi partidua bukatzeko Rowe, Douglas, Rowe, Douglas, Thompson, Rowe, Douglas, eta oso ongia zen olako jokaldia eta ze saskiratzea lortu duen azkenean seikalik. Amairu puntuz, irabazten ari da Syracuse taldea azken saskiratze horrekin, 8 minutu partida bukatzeko. Williams, asistentzia ona Shelton Jones jokalariari, honi gainera pertsonala egin diote eta beraz beste aukera bat izango du, beste puntu balortzeko aukera izango du Jones jokalariak. Aukira Jason Williams. Irudietan Shelton Jones. Ez du asmatu eta rebotea Syracuse taldearen zat. Douglas, Rowe, Brower, Douglas en zat. Seikali, honek jaurti eta ez du asmatu, errebotea Shelton Jones jokalarian txatizan da pase luzea honek porterren txat baina ezin izan dute aprobetsatu oraingoan Jones jokalariak jaurti ez du asmatu eta seikaliren saskiatze berri bat oso azkar eta oso seguru dabiltza Syracuse taldeko jokalaria kontraaso lanetan 7 minuto partidua bukatzeko eta argi eta garbi Syracuse taldeak bere nagusitasuna erakusten du kantxa honetan Madison Square Garden New Yorkeko kantxa nahi zuzen ere jokatzen ari da partidu hau 44-65 11 puntuz zirabazten ari da Syracuse taldea Rowe, Douglas jokua lazaitzen Douglas jokalaria Rowe Thompson, Stephen Thompson Rowe goratu behar da NSA txapelketan jaurtiketa egin baino lehenago jokalariek 45 segundu dituztela ederki jaurti eta ederki saskiratu Sherman Douglasek 44-77 Michael Porter Jones entzat Porter Brust Harvey honek iruko jaurtiketa egin eta ederki asmatu du Harvey iru puntu lortu ditu bere taldearen txat 10 puntuz irabazten du Syracuse taldeak Douglas, lasaitasun osoz, jokatzen ari dira oraingoan Syracuse taldeko jokalariak. Douglas, Rowe, Brower,
Rourentzat, Douglas, Douglasek jaurti, estu asmatu oraingoan, errebotea proburrentzat izan da, eta honek oso gaizki jaurti du, ala ere, aurretik, Iraki Ustaldeko jokalariren batek marra zapaldu du, eta beraz, San Jostaldearen zat izan da baloia. Erasotako errebotetan, Iraki Ustaldea nagusi, amabost, errebote jaso ditu. Benjoz, taldeak bost bakarri jaso dituen bitartean. Ez du asmatu jortik eta horretan Porterrek errebote azkenean Robert Jokalega entzat. Eta pertsonala. Gizon honen pertsonala dirazi dute epaiek. Matt Brust jokalariaren pertsonala. Ona hemen Derrick Coleman. Gora ezagun lau pertsona lituela gizon horrek. Eta irudietan Jason Williams Karneseka entrenatzailearekin. Elander Lewis who started 7 games early on in the year. Baruzue, Lou Karneseka. Douglas jokalariak izango du aukera. That may be one other move. He hasn't played a lot lately, but one other move that we may consider to get some outside shooting. Horra hor, partio bikaina burutzen ari da bai, zalantzari gabe, Sherman Douglas. Lehenbiziko jaurtik eta nondo asmatu du, beraz beste aukera bat izango du. 73-74. Hamalau puntu lortu ditu, eta bederatzi asistentzia eman. Ez dago bat ere gaizki, oso porzentai bikaina. Douglasek partio honetan lortu duena, 57, 69 partidoa bukatzeko, 4 minutu eta 45 segundu. Nagusitasuna markagailuan eta kantxan, Syracuse taldearena zalantzarik gabe. Lezatiko azken minutuetan, St. John's taldeko jokalariek errazio polita izan dute, aurretik markagailuan aurretik egotea lortu dute, baina azkenean Syracuse taldekoek, Buelta eman diote, markagailu horri eta atxeen aldian abantaia, Syracuse taldea genuen, seikalik saskiratze berri bat lortu du azken jokaldi honetan eta orduzu emaitza 57-71 diferentzia gero eta handiago, Syracuse taldearen zat, partida bukatzeko 4 minutu Michael Porter baloiarekin Porter berriz ere Harvey eta errebote hori Derrick Coleman entzat izan da azkenean kanpora baina ikusezagun baloian orentzaten Syracuse taldean entzat izango da eta ustarte berri bat ordituzu ez Syracuse taldeko jokalariak eta beraien aldeko diferentzia arkagailuan diferentzia nabaria 57-71 partida bukatzeko 3 minutu eta 48 segundu. Michael Porter. Harvey. Porterrek jaurti estu asmatu eta baloia kanpora. Porterrek ikutu du eta beraz Syracuse taldeak aterako du. Ez dago aldaketarik markagailuan orain arte. Douglas baloiaz ez du teñolako presarik zirak eztaldeko jokalariek Douglasen barnekaldi azkenean etzaio atera jokaldia zeikaliri eman baina honek ezin izan du saskiratzea lortu Douglas Colemanek Douglasi eman dio baloia Rau Coleman, Douglas Partido erreza, salantzarik gabe Syracuse taldeko entzat Nabaritzen da Maia diferentzia, kantxan Coleman Horain gustora eta patxadaz jokatzen ari
Syracuse taldeko jokalariak Douglasek beste saskiratze bat lortu du eta horre emaitza partida bukatzeko 2 minutu eta 20 segundu bakarrik. Diferentzia handia, oso diferentzia nabaria markagailuan Syracuse taldearen alde. Pertsonala izan dugu jokaldi horretan, seikaliren pertsonala inzuzen ere. Gogoratu behar da Syracuse taldea pasaren demoraldian NCAren finalean izan genuela, beti favoriton artean dugun taldea dela, eta bestalde St. John's taldea ez dago teoriaz behintzat eta hasiera batetik azken fasera joango diren ekipoen artean. Williams jokalariak egin du lehen jaurtiketa librea, orain arte honekin 5 puntu lortu ditu partidu honetan Jason Williams. Horra hor bigarren jaurtiketa, baina horretan utxe egin du, errebotea Colemanentzat. Douglas, Thompson, Douglas baloiarekin. Minutu bi baino gutxiago partidua bukatzeko, Douglas, Rowe, berriz ere jokaldia egin nahi dute, jokaldi zuzena eta bikaina, Douglasek berak jaurti estu asmatu, baina pertsonala izan da. Horruzue, Shilton Jones, aserre. Berak pertsonala egin du. Eta Stephen Thompsonek egingo ditu jaurtiketak. Ederki asmatu du lehenengoan, beraz bestea egiteko aukera izango du. Gaurko partiduan Thompsonek 14 puntu lortu ditu. Bere mediatik pasatu da, bigarrenean asmatu baita ere eta horra hor emaitza. 16 puntuz irabazten du Syracuse taldeak, minutu eta erdi partido bukatzeko baloiarekin zein taldea. Michael Porter, azkenean Harveyk jaurti, iruko jaurtiketa izan da, ez du asmatu, errebotea Williamsentzat eta honek bai, honek puntuak lortu ditu bere taldearentzat. Berri ere, lasaitasunaz jokatzen Syracuse taldea. Orain alein guztiak, puntu gehiago lortzeko izango dira, markagailuan argi baitago beren nagusitasun, azken minutuan gaude. Thompson baloirekin, Rowe. Coleman oso ongi Douglasentzat eta Douglasen beste saskiratze bat. Oso partidu bikaina, gaurko honetan Douglasek egin duena. Azken segundoetan gaude. Baloiarekin St. John'sekoak eta Williamsek utxe egin du jaurtiketa horretan. Hala ere Porterrek berriz ere saiatu, ez du asmatu Colemanentzat. Kontrasoan Syracuse, Douglasek jaurti eta ze ongi saskiratu duen iruditan duzuen gizon horrek. Sherman Douglas 19 puntuz irabazten du Syracuse taldeak eta oraingoan Michael Porterrek lortu duen saskiratze horrekin 17 puntuz, 2 segundu bakarrik partidua bukatzeko eta baloiarekin Syracuse taldea azken segundua eta partidua bukatu da. Horritu zuen entrenatzaile biak, Jim Bonhain oso pozik beren jokalariek eginiko lanarekin. Azken partidu hauetan oso ongi ari dira jokatzen Syracuse taldeko jokalariak eta horra hor azken emaitza. St. John's taldeak 62, Syracuse taldeak 79.